Horko bigarrengo platerak, ze izen du? Eperrak eskautxien. Hori da. Eh? Zeuk izan zeuk botatako zeak eperrak? Lagun batzuk. Lagun batzuk. Gu lan auki gendun da, zin segendun eskapau, baina bai. Lagun batzuk emosti izan bai. Agorantzia bialdu eta gurea. Aba mundiak. Segidu lan. Hori da. Osagaiak izango dizkizuet. Eperrak, ontxoa, tipula gorrilla, baratxurilla, eta hemen koloretako piperrak. Ospina eta ardo txurilla. Eta nola ez, gatza. Hoxe. Ez faltatzeko, Sal de la vida. Sal de la vida. Hori da. Bien, borduen hasiko na. Lumatzen hasiko zean. Bai, eperra lumatu. Eta, bueno. Zer luma politak erakutsi dugu. Bai, oso poliki da. Eperra oso poliki da. Bai, luma batzuk eta ikusgarrizek. Bale, bat nola ingozun, bat zeu hasi lumatzen da. Bale, bai. Hori. Suabe. Aportu barik, zone esan, tiru edukien, bakaro. Tiru edun lekuetan da, azala goten da, minutu goten da, gure barik aportu duke. Hale, ginukora esaportzen, behintzat asko esaportzen. Lumatu duzu. Bai. Eta ban, akzion. Oin goxia, pixat erratza zuen, geratu dago zena esponitxuk eta, oin, buruken dukotzau. Eta... Hauek harrapatu berrila da, bez da? Bai, txea, aztentako dira, azte burutako. Así que, eta bueno, egin gune da, jarriko hemen, dauku hori jue, eta jarriko bai, bueno, lehenengo berakatza, jarriko bertan, eta kipulape bai, txikitzu guz. Nahi altzu txikitzia tipula. Bale, ondo. Lagutasune beti dator ondo? Bai. Hala da. Hemen, eperra gaztia ozarra izan askotan, xamurro izango da, ez? Bai. Bai, segitu hankan, bai, gertzen da. Bai, igerriken da, aldi dau. Bai. Zuk lumatu ondoren daula, nola igertzen zuen, hemen hanketan da horrelan gaztia? Bai, hanketan da, bueno, bai, ilumape soserra igertzen hor paparrin da, arra bada, emi bada edo, baina, berez, izena gu espolo ditan dolan figetan ga. Bai. Bai. Espolo irik eta espaduko hone moduen. Gaztia. Gaztiek. Hori da, bai. Pertsonetan bezala, ez da? Bardin. Bardin. Eiza garaian usoak eta tanak, eperra, usoa, eukitzen dituzu? Bai. Egia desberdinak. Bai, gero pitxoi bai erabiltzen du, beste pitxoi bat. Pitxoi kumie. Pasakumea. Bai, usokume, bai, pitxoia. Eta hori ikartzen du frantziti, pitxon de brez. Bai, oso. Eta bai, hori da pasada bai. Azten da bez esnesopak eta emon da. Eta gero hilteko orduen be, uretan ituik jetue. Bai. Bai, eta gero lumak entzeko be, argizari jagein, argizarekin zera, zaiken plumoirik gehatu eta pasada bat. Bai. Pasada. Hori gaina bertan bularrak eta horrela plantxan buelta eta buelta egin da nahiko askotan, bai. Bai. Eizetik hainbat gauza erabiltzen duzu, bai. Nola? Eizetik gauza asko erabiltzen duzula. Bai. Horrea, ez da? Bai, dana barrura. Eta, orantxek. Ikustu honek ikusingo dela, Bai. Hau igual lehenengo sartan batetik pasaku, zeietako pizkatxo bat. Bai. Hemen txondo, ez da? Bai, oso ondo. Topien ipini. Olio pizkatekin. Hau bat baino gehiago danien hobeto zaten da lotzia, baina bueno, gaur kasu honetan batekin. Bai, hemen ez dugu arazori. Bai. Ikustu, ja. Eta ze piper, ze polita hauek? Bai, honek gero sartukuz, ja baina sartzen inagri eta arrauzuz eta sartzen nien. Sartukuz, guzti eta holan osori sartu, holan gero jateko orduen behin beste guztutxo emoten zo, bai larbarik, aurri baten. Bai, ezi politak, Bai, koloritakuek, bai.
Bai, gorritia, berdia, txuritia, beltza, danetikan. Danetik. Dana nazuta. Hoxe. Hola. Hemen txentzuk gogoratu, longo azean. Beitu. ¿Dónde están Corena? No, están Corena, esta. Perdona. Hola, hasi nintzen eta hola bukatu berrazkenian. Claro. Abizenakin. Bai. Hori da. Corostondo, eta bea famoso en el mundo. Bai, hau. Laster gehiago. Hau artista dugu, Eta guan, telebiztan azte guztian onda, bueno. Hoxe. Nik uste dut hau. Eskatxo bat, hemetik aldetik emon azkero, ja. Barroa, eta? Sartzeko mundu dengo dela, bai. Hau pizkat errebosik eta bia. Orduen sartuko bertan. Eta hor gauzen da demoran utziko dugu. Hola, bajuen, hiru bat ordu... Baju ngolizak, ordu pare baten on leike. Bale, tapatzia nahi zu? Tapatuta utziko dugu? Está bien, momentuz. Hori da. Ospina. Bai. Parte bat hori jue, parte bat ospina eta parte bat ardaue. Sartzetzat. Ospina xoabia sartu diozu. Bai, zagarrana. Hori da, zagarrana. Zure lagunen ardo txurika. Hoxe, ardo zuze eta listo. Hortan zizan diezu tapatzia nahi zula o ez dula falta, Bai, jarriko pizka tapoteu nahi buzu, sartu nik zera, Da, zautzat, piperrak. Bai, piperrak. Hormonitakuek. Hori da. Eta, ikustu dira, hau, jarrez daula. Hortxik, irikuko gorra gorantza. Piperrak oso bolitak irutu zesik, Eta ban tapatu, eta hori xenongo beha pare bat ordua. Bai, gatza. Gatzbarik eskarez, Hori da. Eta ban hori xenongo beha lasai pare bat ordua. Hau ondo ikoa, Jazta, horrek ez da asko falta, ja? Bai, ezke bai txien kiston indarra tortzen da, baina ondo ikoa, zabore ona, kolore ona. Bai, ospinak ezke kiston indarra ematen dio, eta orduan, bai, zabaltzen da nian. Momentuen, bai, xedeko horrek. Bai, laguntzari bezala, ontsu bat. Bai, ontsu, bai, oinguen inguz, holan takotxuetan inguz. Bai. Aldatzearen, azte guzti jibili gara laminetan, eta, bueno, eta aldatzearen, holan takotxutan inguz. Bai. Eta, bueno. Eta barrura. Txiko gara bera. Bota, zartu. Perfecto. Toban bitartean, abekin bitartean. Hemen dauzkazu zeak. Pospoliñan arrautzak. Zenena? Pospoliñak. Pospoliñan? Osa, galeperran arrautzak, ez da? Galeperra, bai, pospoliña izan zeguk. Pospoliñan. Ez nuzekul entzun? Ez, Deitu, bai. Bai. Bueno, txantxon galeperra bezaten da, Pospoliña eta galeperra bisek, baina... Pospoliña, izen polita, Bai. Ni beti pospoliña, euskal dantzetako, Claro. jazkerai. Bai, kona gorrilla eta zinta txalekua, berdia. Zeinete dator, zeinetatik, Hori da, zein izan ote da lehen da bizikoa, ez da? Bai. Beak pospoliña, galeperrari. Hoxe. Ona. Bale, nik ustot hau. Bai. Perra behia egin dau. Bueltatxo bat emongotzat, guzti egin abertzat. Bai. Hori da, zengo zuen gainen nola, Bai. Hankadeko arkustu. Eta ja, ongu egin jadu zenien, eperra bat harako. Hola. Hoxe. Adarta, kategoria. Bale, Bueno, prest. Batela prest. Tak, fonduan, hortxen. Fonduen, hau, alde batetik. Hau atzean. Bai. Eta beste alde batetik. Bale. Hori nola jarriko zu, bizatitan, o... Bizatitan igual, ez da, zabaldu ingo? Bai, zabaldu zazu, bazpane, horken dugu xutapa. Bai, niretzeko jateko errexo. Jateko, parratzeko. Hori.
Oin, hankak, ja, behin ikusi jau zen indak, kendu ingotzu, Bai, ezta? hori, bai. Hankak kendu. Bai, horra hankakin ateatzean, Bai, fiskat ez da bai. polita ditzen. Ni gustata, bueno, eite gordun da, Bai, ikusi ite gordun, egin, bai. eta zera, baina gero ja, besteko... Bai. Hoxe? Arki. Tak. Zen. Oin, salda tantakatxo bat, eskabetxetik. Askorik ez, berak ja hartute Bai, dugu. berak asko txupatu du, bai. Berak hartute. Txupatu xurratu du, Tantakatxo bai. bat egin, nahiko da. Hori da. Eta perxila ozerbet, Piskat, Bat. piskat emoteko. bai. Gatza nola, ez? Berai, hoxe, gatza piskatxoa, bai. Gatza, Hoxe, sobrante, botatzen gatza. duen gatza. Eta, hone garrantzatxo jarrikoz, Bai, piskat, hori da, egosik eduzenak, bai. kolor piskat emotar, plateri. Hola txik. Oso ondo, hemen itxura harrekoa, eta orain tastatu baino lehen azken ukituak izan, eta prest. Eperra lumatu, baratxuria eta oliba oliotan zartu, ozpina, ardotxuria eta koloretako piperrak gehitu, ontxoak zatitu eta salteatu, galeperaren arrautzarekin apaindu. Apaion, venga, tastatzeko prest, hemen Ia ba. hasiko naiz, Hoxe, bai, hor Ia ba. paparretik hartu, hoxe, Bai. gozuena beti. Hemen hasiko naiz, azalakin, bueno, bai, azalakin. Ontxo busketa batekin, Hoxe, eta barrura. Azken Perra. bola da hontan, beti saltzan da horrela, baina bitu. Bai, gauza Ospin bare bat. oliotan baitaren, Bai. eskabetxian, osua. Bai. Hau, perra, además, gusto tradizio asko ondala beti, perra Bai. eskabetxean itxego, bai. Bai, eta ego la ensaladan da egiten da askotan, baina Bai. baina ontsuakin, zoragarri. Guzti hori esan, bueno, guzti hori esan baino lehenetik jo, behai gauza bat nahi diot esan. Eta bueno, fenomeno pasado azte guzti hau, Bai. dana ondo, amarra emateko fallo bat. Bota. Bota, egon geha, post egunean, 10 platerin dituzu eta bat behar ez gozua. Ez postrik eta ez izar. Betxu. Beitu. Eta izu nina zela postra salieta. Bai, baina nerekin bera ere pentsatu, puntuak Bai. irabazteko aldea. Urrenguan. Bueno, urrenguan berriz etorreko. Vale. Postrik egiten. Azte guztian, gozoi jangabe. Bueno, ezkerrak jandituten platerak, benetan onak izan diala, eta postu nahi zurekin hemen azte guztia pasatu izana. Bardin. Bai, ondo pasatet parre behin Ederto, behin bai, dau. bai, ederto, oso ondo ibili gara. Oso ondo ibili gara. Gogoratu Gusture. guztioi, nongua dan Jon Estankona, Otxandiotarra, eta bertan duela jatetxea. Korostondo, erretegie jatetxea. Antxen, osto tartean, darbola tartean sartuta. Hoxe. Baina antxen bertan. Ba, gaurko batikan agurtu, Bale, ba. laguna, Oso ondo. guztiak, lankideak eta danak, Bale. eta gu gaurko batik bagoaz, eta zue guztioi izan, datorren astean, hemen izango gaituzuela berriz, beste norbaitekin. Zen note da, zue gure zaion, eta etorreko gea.